Badakizue, igande honetan, Kabirian ospatuko dugula Errezil Sagarraren 18. ekitaldia eta herritar guztiak eta inguruko herritarrak gonbidatu nahi nituzke bertara etor daitezen, bertako produktuak ikustera eta goizpasa ederra egitera. Badakizue, Gabiri leku guztietatik agiri, leku ederra da, baserriko produktu ugari ikusteko aukera izango duzue, eta produktuak erosten dituztenen artean banatuko ditugunez zozketarako txartelak, behar bada, sagar tarta, saskikada Errezil Sagar, eta baztarrika baserriko gazta izateko aukera izango duzue. Beraz, badirudi eguraldiak lagunduko digula neurritxo batean, eta gonbidatuta zaudete guztiok bertaratu zaitezten. Eskerrik asko eta igandera arte.